Maitalia Dantza Festivalak aitzina jarraitzen du gaurkoan euskal sorkuntzak aipatuko ditugu arratsalde on ikusentzuleok, hainbat dantzarirekin izan gara eta gaurkoan kirola arrauna ere izango dugu hizpide. Maider Berau Senpertarra eta Joana Alsueturruñarrak irabazi baitute Kontxako bandera arraunlagunak taldeko arraunlari baitira. Maiderrek trainerutik bertatik bizitu du guztia, arraunean aritu baitzen Kontxan eta berekin izan gara baita Joana talde kidearekin batera ere. Asteragoaz! Berezia da egun hori eta ekipo horiekin bizitzea da. Oraindik amets batean dagoela aitortu digu Maider Bereauk. Traineruan, arraunean Kontxako bandera irabazituen iparraldeko lehena izan da. Bazen tensio bat, konzentratuak ginen, oso konzentratuak, bai, hori bai. Eta uretara eman nahintzin, hartu ginuen elkarrekin eta hori zen, bai, bazen emozioa handi bat eta bai, hori zen, bai, eguna, iritsi da eguna, eta bagoaz. Horrela bizitu izan zen barnetik, kanpotik urduritasun handiagorekin, bertan zen Joan Alsueturruñarra taldekidea baita ere. Desberdina da, badira momentu bereziak kanpotik oso urduri sentitzen zira, baina aldi beran ez da ezer zure esku, orduan ezagit urduritasuna ez den duplikatoa horrendik. Ez dituzu zure nerbioak ajaunaren gainean pasatzenan. Eta bai, honik bukaeran gero iritsiera baino 200 metro lehenago edo jaba genekien gura zela. Eta ni lehtu naiz negajez beste kanbioak ondoan ere bai. Ongi ospatu zuten arraunlagunak taldeko kideek euren zaletuekin Kontxan lorturiko bandera. Baina ospakizunen aitzinetik lan handia egon dela aitortu digute. Sartu naiz nire otsailan. Eta negua zen, nire lehen entrenamendua menuz bat. Ni nintzen ora autoan Joana zertako egiten dugu hori. Eta gaur bai badakigu zergatik egin dugu hori. Lapurdiko arraun taldean 4 urtez egon ziren eta iaz nesken ekipa desagertuta Hernani eta Zarautzeko arraunlari batzuekin aritu ziren, baina arrauna uztea erabaki zuten ostean. Eta ustekabean iritsi zitzaien Donostiara joateko proposamena urte hastapenean. Eta nik behuri ez usteko dei hori izan nuen Etxaberen partetik, entrenatzailearen partetik. Piskat aluzinatu nuen. Eta ezin nuen ez etzean, orduan aukera hori utzi pasatzen. Eta hola, hasi ginen martxan, Maider bueltatu zen bidaietik, eta hori gogutsu arraun egiteko ere, eta orduan ea integratzen lortzen dugun gure proiektuan, eta bai. Entrenamendu luze eta gogorrak askotan. Urjoko elkarteak baina erraztasunak eman dizkie, hainbat lan hementxe Donibanen bertan egin alitzadeko. Entrenamenduak bai bagoaz arat tritxerpen ematen dugu uretan, baina leho jokoak da neguan ergo egiteko eta muskulazioa pesak egiteko. Badugu aukera hori eta eskejak Lapurdiko arraun taldean segitzen dugu Urjoko kluban etortzen algira entrenatzerat. Beste bi emakume lapurtar ere ari dira arraunean hegoaldeko klubetan, Ainhoa Etxenike Orion eta Amaia Epezetxea Zarautzen patroi. Noizbait berriro laten emakumezkoen trainerua berreskuratzea zuragarria litzakeela diote eta horrelako garaipenek ere lagundu dezaketela uste dute. Nesken aldetik itxaropena ematen du beste klubera joateko behateak irekiak direla ikustea. Eta mutiletan ikustea, haien klubean bertan badela olako mutil ekipo bat ere hori lortzeko gai dena hemen iparaldean itxaropena ematen dut, noizbait ateratzen den hemen maila horretan femeninoa ere. Pozez zoratzen Maider eta Joana Kontxako bandera irabazteaz gain sasoin ederra egin baitute. Maitaldiak aurrera jarraitzen du eta azken egunetan hainbat euskal sorkuntza eta sortzaileen lana ikusteko aukera izan dugu.
Larun batean, Kukai dantza talde gipuzkoarraren eta Martan Arriak dantzari eta koreografo entzutetsu baiondarraren arteko elkarlanetik sortu den giza lana ikusteko aukera izan genuen. Zure neurrira ezin dut korrika. Pieza hau sortu zen enkargu baten ondorioz. Aurten, Giza Eskubideen Deklarazioaren 75 urte betetzen dira eta nazioarteko kongresu bat dela eta joan den ostegunean Bilbon eman genuen lehenengoz eta Martini eskatu genion pieza hau osatzeko egun horretarako eta maitaldian ere bai eta aurrerantzean beste hainbat lekutan ere emango dugu. Moi je voulais signifier un peu d'une manière abstraite et un peu universelle. Gizakiaren gaia modu abstraktuan eta unibertsalean erakutsi nahi izan dut. Azken finean, giza eskubideen erdigunean gizakia bera baitago. Gure egungo munduan gertatzen dena zaratago badago elkartzeko borondate bat, eta lanaren amaieran ikustaiteken borobilaren bitartez irudikatu dugu hori. Giza erritualetan asko agertzen den zirkulua da, eta baita dantza folklorikoetan, eta ondorioz, baita euskal dantzan ere. Eta honek ere gai orokor bat modu lokalean lantzen lagundu digu. Une thématique universelle, internationale, à quelque chose aussi de local. Gizakia eta giza eskubideekin lotuta, Bizkaitik heldu zaigu ahotsak proiektua ere. Ziomara Ormaetxearen sorkuntza larun batean estreinatu zen Kolise Antzokian, eta igandean kaleko bertsioaz gotzatzeko parada izan genuen. Oso berezia da aurten hemen egotea guretzat. Alde batetik piezak daukan kontzeptuagatik eta emozionalki niretzat oso pieza emozionala delako eta baita pieza honen estreinaldia izango delako hemen maitaldian eta bai lehenengoko aldian egongo gara hemen eta benetan oso unkiturik gaude hemen egoteagatik. Karga emozionala bera Gernikarra izaki, Gernikako bombardaketa hartu baitu bere sorkuntzaren ardatz modura. Aitatxi amatxiek egun hartaz emandako testigantzen ari tiraka hain justu. Konturatu nintzen geroz eta testigantza gutxiago zeudela, ezta? Testigantza horiek jasoko ditugun azken iloba hauek, modu zuzenean, ezta? Jasoko ditugun horiek azkenak garenez, pentsatu nuen momentu oso egokia izango zela lan hau edo lan honi hasiera emateko. Cuando sentimos el primer bombazo. Dantzaz gain dokumental bat ere sortu dute, testigantzak zuzenean ikuslearengana iristeko. Estaba el portal lleno de la cascarilla del techo. Dokumentaia oso garrantzitsua dela ikuskizunaren barnean, ze testigantza horiek nolabait era zuzenean ikusteko aukera izango dute eta horrekin uste dut erreflexio sakonago bat edo egin aldugula. Datozen egunetan ere izango dugu euskal sorkuntza gehiago ikusteko aukera. Jon Maia eta Andres Marin dantzariak hilaren 17an igandean gaueko 9etan eskainiko baitute Biarritzeko Gardemidin beren jarin lana. Urtarrilean abiatu genuen bira, hiri askotan egon gera eta oso ikuskizun berezia da, giro oso berezikoa eta bi lengoaiak ere euskal dantza eta flamenkoa elkarren artean elkarrizketan jartzea, bi dantzariontzat ere berezia da, indartsua da, esfortzu handi bat egiten dugu holtzan eta oso, sentimentu handikoa eta oso humanoa dela esango nuke. Zure kalean orain. Ikusentzuleok, giza ikusgarriaren irudi hauekin amaituko dugu gure gaurko saioa. Arratsalde ona izan, eta bihar arte. Oroimena ez da inarina, baino sartzera. Jasotzeko alarre da, barkatu ez dakitze. Zurrupa susperra izean, atzean utzizkaia lo.